Udaleko euskara zerbitzuak izan du erakusketa antolatzeko ardura eta pribilegio esango nukenik, eta eskerrak eman bat dizkiegu laguntza eskaini diguzuen hainbat eta hainbat andoaindarrei. Ana Jaka ezagutzen ez duzuen hori, esan Ana Andoainen jaio zela, 1973an, aita euskalduna, ama berriz jaengoa. Haurtzaroa Bazkarda auzoan igaro zuen, gero Iruñako unibertsitatean kazetaritza ikasketak egin eta ordutik bertan bizi da. Poesiako hainbat liburu idatzi ditu eta 2014an etzen diruagatik lehenengo eleberria kaleratu zuen. Andoainen jaioa naiz, baina ni txikitan euskaraz ez nekien. Hitz batzuk bai, gurasoak adibidez aita eta ama deitzen nituen, abesti batzuk eta abesten genituen eskolan, eta hitz bakar batzuk nekizkien, baina ez nekien hitz egiten, ez? Nik bizitza honetan zerbait ikasi badet da, gauza importanteak batzutan esfortzuz lortzen direla, eta orduan konturatzen zara importanteak direla, kostatu egin zaizulako, ez? Erroltz taldeko Xabier Lasak eta Izarne Olano kazetariek bideoan jasotako 7 andoaindarren testigantzek. Aspalditxo iritsi ziren Andoainea, Galiziatik, Jesus eta Hilda, Extremaduratik, Juan eta Paco, Soriatik, Pilar, Palentziatik, Daniel eta Jaendik, Inez, hazia erein zuten, herriak sortutako luartartean, konpostartean, erein berritan etzen hazirik ikusten, ez erein zuenaren eskua, baina bai ereilea hor zegoen. Teo, Jesus, Hilda, Juan, Ixiak, batzuek berezkoa egin zuten, beste batzuek berezkoa ereiteaz gain, berezkoa ez zuten euskararen hazia ere erein zuten, eta ereindakoa maitasunez zaindu. Kontuan hartu erakusketari lotuta beste hiru ekitaldi izango direla datozen asteotan. Abenduaren 2an mailinguru batean bilduko ditugu hemengo eta hango andoaindarrak, Manu Etxizortu kazetariaren laguntzaz. Bertan, garai baten esperientziak azalduko dira, zer sentitzen zuten hemen ziren andoaindarrek, zer kanpotik etorri zirenek. Asmoa da mailinguru ireki izatea eta publikoak ere parte hartzea gainera, aldi bereko interpretazio zerbitzu ere izango da. Bakoitzak nahi hizkuntzaz aritu da.